Kaixo, egingo dugu ariketa osagarriak, 35. Lehendabiziko kontua litzateke irudikapen grafiko bat egin, bale? Orduan, egingo genituzke bi hariak, lehendabizikoan badakigu intentsitatea dela 2 amper, badakigu aldarapen indarrak direla, beraz, intentsitateak izango dira kontrako noranzkoan. Beraz, hau litzateke egoera. Honekin, begalderaren azkeneko atalari erantzuten diogu, bale? Kontrako noranzkotan. Bestetik, lehendabizikoak bigarrenean sortzen duen eremu magnetikoa litzateke B bat, indarra litzateke IB bider B bat, eskuarekin zuek egin, I hau jarraituz bera joateko erpuruak eskubitara markatzen du, bai? Eta bestaldean egiaztatzen dugu, honek sortzen duen eremua litzateke B2, atzeraka, minuska, hau ere minuska, eta egiterakoan intentsitatea edo luzera bider B, daukaguna da F2 bat, hau da bigarrenak lehenengoari egiten diona, litzatekela minus I. Beraz, indarra luzera unitateko esaten digutela dela 0,12 bider hamar ber minus hiru newton metroko. Milinewton metro, orduan bider hamar ber minus hiru newton. Moduloa beti bezala izango da F bat bi, izango da, oda lehenengoak bigarrenari egiten diona, izango da bigarrenaren intentsitatea bider bere luzera, hemen egongo litzateke L2, bider B bat, bider sin alfa dela 80, beraz bat. Eta hau litzateke B baten balioa hemen ordezkatzen dugu, IB bider L2, bider I bat mu, zati bi pi D. L hau bestaldera pasatzen baldin badegu, izango dugu F bat bi luzera unitateko dela mu bider I bat IB zati bi pi D. Eta orain ordezkatzen dugu ezagutzen duguna. F bat bi luzera unitateko eman digute datu bezala 0,12 bider hamar ber minus hiru newton metroko. Mu ezagutzen dugu, lehendabiziko intentsitatea da 2 amper, eta bigarren intentsitatea da galdetzen digutena, zuzen ere. Zati bi pi D. Adibide honetan distantzia, bien arteko distantzia da 2 bider hamar ber minus 2 metro, ordezkatzen dugu, simplifikatuta guzti hori, eta IB kanporatzen baldin badegu, emaitza da 6 amper. Beraz, intentsitate bi, bestie bigarrenari honetan, zirkulatzen duen intentsitatea da 6 amperekoa. Eta, konturatu, kontrako noranzkoan. Behatalean, orduan irudikatuko genuke, hau litzateke 2 amperioko intentsitatea, hemen distantzia honetan 3 bider hamar ber minusen 3 metro daude, puntu honetan B litzateke minus zeo zer K. Kontuan hartzen baldin badegu beste aldean justu, izango da modulo berdina, baina K. Orduan, idatz genezake nahi badizue BK eta minus BK. Zenba balio du B honek? Aplikatzen dugu hariak sortutako eremuaren magnetikoaren formula, mu bider I zati bi pi D, mu bider 2 amper, zati bi pi bider hiru bider hamar ber minus hiru metro, eta honela lortzen duguna da 1,33 bider hamar ber minus lau Tesla. Hau litzateke sortutako eremua magnetikoaren intentsitatea. Eta eskatzen baldin badigute norabide eta noranzkoa, esan genezake puntu guztietan tangentziala, horrela, tangentziala, baina normalean hartzen dira puntu hauek. Ze atalean, egoera honetan baldin bagaude, horrek esan nahi du, bi harien artean, lehendabiziko hariak sortutako eremua, hauetako edozein puntutan, erdiko puntuan, adibidez, litzateke honekin eskubiko eskua sartuko lirateke areaka, hau da, B bat litzateke minus B bat K, bigarrenak sortutakoa litzateke, hau ere minus B2
K, bale? Biak sartzen dira paperean, beraz ez dago inongo punturik nun ezabatzen den, bale? Biarien artean ez da inon ezabatuko bibe batzen baitira. Izango da totala, izango da minuska. Era berean, eskatzen digute kalkulatzeko ez bada ezabatzen adierazi guztizko eremuaren balioa posizioaren arabera. Emango digun ekuazioa. Bien arteko distantzia 0,02 metro dela kontuan hartuta, pues erabaki dut hoietako distantzia bat izango dela isa, adibidez hau, ondorioz bestearekiko distantzia izango da 0,02 ken isa. Vale? Orduan, aplikatzen dut, hemen adierazi dugun bezala, B bat izango da minus B bat K, minus mu, bider bi amper, zati bi pi, isa, distantzia hori. K vektorea, minus K. Eta hemen, plus, gehi B2, baina B2 negatiboa denez, minus, hau da, ken. Mu, bider bere intentsitatea dela 6 amper, zati bi pi, bider, distantzia berri hau, izango dela 0,02 ken isa. Orduan, biderka vektore unitarioa. Hemen nik atera dut biderka gai bezala, mu bider bi zati bi pi, horrela hemen geldituko litzateke bat zati isa, zeren minusa atera dut baita, bat zati isa, eta hemen minus hau kanpora atera detenez, hemen gelditzen da gehi, 6 honetatik bi atera dudanez 3 gelditzen da, hau da, gehi 3 zati 0,02 ken isa biderka. Eta hau litzateke eskatzen diguten adierazpena posizioaren arabera. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.